Klase gatazkaren baitan, ez, herri langilearen indargunea edo indargune nagusia kolektibo izaera horrek eman dio. Eta horretaz jakitun, ba, sistema kapitalistak, ez, ongi asmatutako estrategia bat martxan jarri du subjektu hori zatitzeko. Eta estrategia horren aurrean aitortu beharra dugu sindikalismoak, ez, orokorrean, ba, bueno, ez duela asmatu edo ez du jakin, ez, bere lekua egiten eta eraso horri aurre egiten, eta nolabait, ba, bueno, historikoki bere eremu edo indargune izan diren eremu hoietan gotortu eginda, eta oso, ba, langileriaren sektore zehatz bati zuzendutako, ba, praktika sindikala bideratu du. Gehien batez, hitz egiten ari gara, eba, industriako, langile, gizonezko, finko entzako erramienta edo tresna izan da sindikalismoak. Horrek eraman du, ba, nola baitez, langileria osatzen duten beste sektorek sindikalismoarekiko desafekzioa pairatzea, eta nola baitez sindikalismo horrekiko urruntzea. Hortaz, bada, sindikalismoaren erronka, baina baita labena ere bai, ez, desberdinak baldin bagara ere, horretan ere bai, ba, bueno, guk ere etxeko lanak baditugulako, subjektuaren berrosaketan pausuak eman, eta subjektu berrosatu horrekiko batresna eraginkor bat bilakatu. Subjektu horri berrosatzeko nolabait, egin behar duguna da, egun sistemak irudikatzen digun langileria multzo murritxo horretatik pausu eman, ez, bestelako definizio eta bestelako langileria kontzeptu zabalago anitz eta integratzaile bati, eta hortan, ez, batzen gaituzten elementuetan eta interes konpartitu horietan indarra jarriz, ba, izaera kolektibo hori berreskuratzea eta berreraikitzea albidatuko digun praktika sindikala martxan jarri, baina beti ere kontutan hartuz langileria subjektiba desberdin horiek osatzen dutela eta horiekiko aitortza bat egun behar duela eta interes horiek ere bai ordezkatuak sentitu behar direla eta horiekiko eskaintza bereziak eta praktika sindikal berezitua egun behar duela. Horrek eramaten gaitu ere bai, nolabait gure borrokarako eskaintza zein antolakuntza eskaintzak ere birpentsatu behar izatera.